Honea tortzakoan, pixkatoi aurrena zeuden pixkate juerga, parreiteko intentzioakin. Beraien artean bromak iten eta hola. Agero ikuskizune aurrera junala gaien seriotasunez kontura haudie edo beraien jarreri eta aldatzen junda. Hundie askoz ere kontzientzia hartzen, sentsibilizauta eta mezue barneratzen. Hori garbi ikusia. Eta gero hiru testimonio horiek niretzako klabi egia. Ondala 8 bat urte, Eibarretik eta Elgoibarrera etorren kotxe bat, 4 gazte barrun, 16 eta 20 urte ditzartekuk. Eta kotxe hori hasi izan aurreratzen errebuelta baten, eta aurrez aurre etorren furgoneta bat joban, 4 gazte horrek 4 ekintzin. Bat bertan, beste 3 ospitzaleko bidin edo ospitzalin bertan. Gero gogorrena izaten da, familizia izatik gurasuai, alabil edakazu hemen, edo semi, edo horretako inorreztak bertan. Kasi dugu istripu bat daukagunean guk ez gerala bakarrak sufritzen dugunak, gure familia ere sufritzen duala. Laburten dituen eta batean gozartzen, zikindu egin nintzen, eskolara joateko autobusa galdu nuen eta nire amak eraman nuen. Bide motza zen herri batetik bestera, ni kotxeko atzetaldean nindoan, segurtasun ualik gabe eta umetxoen aurkitzorik gabe ez zegoelako. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen eta nik betikoa, ez ama ezer, ez dakitzer, eta burua etxatu zuenerako kamioan baten kontra joan du. Nik kotxetik amiltuta atera nintzen eta hori ikusten duzuena. Badakizu Elgoibarren non dauden istripuak izateko arrisku gehien? Iepa, badago inorroi? Kaixo egunon! Kaixo. Galdera erraza da, badakizu Elgoibarren non dauden istripuak izateko arrisku gehien? Niri bai gustau zait eta gainera interesantea iruditu zait gurekin hitz egitea eta Bukaerako iruditu zait hausnartzen ibili diala, bintzat nire ingurun zeuden ikaslek ere galderak iten eta pixka serio eta bazeuden ukituta igual gaiakin. Azkenean guk gara ziurtasun neurria ondiena eta guk ez badugu kasu egiten errepideen dauzen seinalei eta biadura eta alkohola ez edateari, azkenean segurtasun neurri horrek ez dute ezertarako.